Guk gurean ariguneak sortu ditugu. Baita guk ere. Guk be ez daku kale egiteko asmorik. Ez da guk ere. Duela 3 urte, hainbat enpresa eta erakunde Gipuzkoa Berdinagoan elkartu ginen. Helburu argi batekin, komunikazio publikoetan euskararen erabilera handitzea. Elkarrengandik ikasten, elkarrekin ekiten. Euskara ez da apaingarri hutsa. Euskarak besteak beste prestigiatzen du entitate marka. Eta indartzen ditu enpresa eta bezeroen arteko lotura afektiboak. Euskara erabiltzea kalitatezko zerbitzua ematea da. Izan ere oso tresna eraginkorra da. Balio erantzia ematen baitigu entitate hori. Guk argi daukagu. Euskararen erabilera bultzatzea guztion eginkizuna baita. Batu zuek ere Euskararen sarera. Hartu parte Euskaraldiaren 2. edizioan. Halaxe erabaki dugu Gipuzkoa Berdinago osatzen duguna. Euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabili ahal izateko. Azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean, ahobizi eta belarri prest izango gara gurean.